aste nagusiko elementu bereizgarriak ditu osbairik gabe Bilboko konpartsek jartzen dituzten txornak. Ordu bete pasada jadanik Txupinazotik Bilboko txornak itxita daude eta hauek irekitzera Marijaia bera etorriko da. Bertan ikusten zaitugu, Marijaiarekin batera, txorten irekitze ondako prozesu ondan laguntzen, ez? Bai, noski baietz, garo. Asi berria da, azten agusia. Nola bizitzen dituzu lehen ordu hauek? Bueno, hona zaten da, iun betxo ditut, orduan, ba bueno, ni lehen, gaztean nintzenean, gau ez bizitzen ditzen. Baina orain, Bueno, se cacha dan umeekin ere goza daiteke azken nagusiaz, eh? Bai, bai, bai. Joaten gara txikigunera, barraketara eta bueno, baina ere bai eraten dugu, txosnetan, baina bueno, egunez eraten dugu. Kontaila zuzeren Marijaiaren gonen azpietatik ateratzen ikusi zaitugu. Beraz, esan behar dizut Bilbo guztiaren inbidi zarela. Marijaiaren gonen azpien egon zarelako. Nola sentitzen zara? Nola? Jakina. Guztion inbidia. Guztion inbidia, ez? Barrotasun ez dara mazu beraz, ez? Biluztuko zaituztela? Gerdio. Txeko abeldurri. Bueno, orokorrean egiten duzue... Hore handia da, erabatea. Bueno, bueltatxo bat ematen duzue Marijaiarekin, Marijaiara ematen duzue... Nolabait, txorna guztiak irekitzeko... Azte nagusiko klasiko bada ez behirik gabea. Bai, eta... Horeta handiak gulguri eta horra magu, gara mantzen dugu. Zen bat aldiz hartzen zara Marijaiaren azpian, Marijaiaren barruan? Egin bakarrik? Ez, ez. Ez, ez? Bo, ze, ezagin. Bo, ze. Ez zuen, neketxua izango da, ez? Marijaia zorralden gainean dira matea. Ez, urte ba. Nenengo urtea da, ja, nik urte gehiagotan ere egin duzu. Eta barrutik eta eta barazurik. Marijaiaren harima zarenean, indarra edo notik ateratzen da, ez? Oso no, ba, bueno. Baina gaur lehenengo guna fresko, oso ondino, eta... Oso no, baina freskotasun horrekin jarraitzen duzuen, eta azten nagusi erra pasan ezazula. Eskerrik asko. Marijaiarekin batera txornen irekitze ontako prozesuan gaude, alere utxune batzuk badaude, eh? Zurtengo txornen irekitze prozesu ontan. Bai, bueno, konkretamente bi, txori, bueno, iru, parkatu, txori barretek azkagurri eta komantxe. Zorazen kasutan zuek, zuen solidarizazioa salduz, bertan zaudete, Marijaiarekin batera, gainontzeko txornen irekitzean, azken finean? Claro, claro, bai, azken finean gukaldarrik atxan duguna da rezintoa guztiona dena, txornak erikagia lezingo dugu jarri, bai, inork ez digu dede katxen jaia egitea, jaietan parte hartzea, eta, vamos, a tope. Kontu goi belo horiek atzen dutxita, non ikusten duzu urtengo giroa? Otso, oso ondo, ni ikusten dut, hausten kriston ilusioarekin hartu ditugu jaiak, ez da txonarik ez izan, guretzako jaiak osatzeko dira, kriston ondo pasatzen dugu, aurten inoiz baino ekintza gehiago antolatuko ditugu, laureun ekintza inguru, konpartxo, eta kriston gogoarekin, gaiak ikusten da, ez, jendea dago, alai, posik, da, da, alegre kompatibo, ez da, bezala, bezori gara gu. Bueno, ba, ez dizute zer entzuten eta hori hemen ondoan dagoela, beraz, suposa ezagun hori giro ederraren adierazle dela, ez? Bai, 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 noski, noski. Eta biharko afonia ere, seguramente, beste, bai, bai, bai. Oso, no, eskerrik asko eta gozatu jaiaz. Ba, ez zuei eta ikusiko gara, mendik eta nada, ondo pasa. Bueno, Tximotarra konpartzakoa zarela ikusten dut. Lehenengo biderrez historian uste dut dela,
txupinera bat daukazuela, ez? Bai, bai, bai. Bera, zuentzat, imaginatzen dut, azten nagusi hau, are bereziago izango dela, ez? Bai, gainera urten da gure bosgarren urte urrena, eta daukagu ospakizun bitan ospatuko dugu. Txupinera izatea eta bosgarren urte urrena izatea. Bai, ez, eta imaginatzen dut, txinbotarrentzako berezi izatea, gainera zorrozarentzako ere berezi izango dela, ez? Ezken finean, ordezkatuta dagoelako are gehiago azten nagusi honetan. Bai, gainera gu auzoko konpartza bat gara eta guretzako lehenengo puntua da auzoarentzat gauzak egitea, ateratzen dugun dirua auzoan inbertitzen dugu eta Bilbon baita. Bueno, eta gainontzean nola ikusten duzu azten nagusia, nolako giroa somatzen duzu lehen ordu hauetan? Ba, ikusten duzu bezala, oza, jendez beteta dago, oza, ezke ezin dugu ez da ibili txupinerarekin joan behar gara denbora guztian eta berarekin egon, berak egiten dituen gauza guztiak egin, da dana, oza. Berak txupinerarekin zoazte, txolnen zabaltze hau luzea izango da eta neketxu ere bai, ez? Bai, gehienetan bi ordu egoten gara txosnak zabaltzen, ze azkenean gunetan banatuta dago eta gune bakoitza gauza bat egiten du txupinerari omenaldia egiteko. Orduan bi ordu egoten gara hor lanean. Oso ondo, ba, ea esfortzu gehiegi ez duzuen xagutzen, zeren jaiak oraindik luzeak dira, eta asko dago gozatzeko. Ba, eskerrik asko. Mari jaiak ikusten duzuen bezala, zenbait txosno inauguratu ditu, bizpairu pasatu ditu jadanik, oraindik erdia baina askoz gehiago geratzen zaio, gau luzea izango da beretzat, eta nolako emakumea, neka aurpegirik ere ez du jartzen. Falta modatzen denanik, norbait txapelagaz festetan. Norbait gazpetxagaz. Txapelagaz, norbait txapelagaz, jode, jatia da ikuste. Bai, txapelaren garaia da, abuztua, bai, euriagatik, hotzagatik, badakizu. Beraz, txapela modaz pasata esaten duten horiek, zuge eskazorik bez, ez? Ez, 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 ez da modaik pasatzen, ba, nik urte osoan dara matzat, Eta bat, bai. Behar den bezala. Bai, behar den bezala, bilbotarra bat entzat, zer gutxiago. Haizu, ontza konparsakoa zara, horrein nik mari jai ez da pasatu zure txornatik. Bai, nik itxita dao. Beste baten txornat, zain egon beharrea. Oe, pues, pasatu zain, ba, zerbait hartu behar. Claro, azken pinan, ireki arte, zure txornak ezin duelako zer atera, eh? Bai, zena duzu. Komantxeren txondaren bide nahiz, ez dut aurkitu? Ba, hori izan behar zan bere lekua, hor iturria da hon lekua, baina azkenean eszenatokia bakarrik ipini izan dugu, eta hori txosnabarik elditu gara. Bilboko jaietan espazioa falta dela, dirudi? Bai, geneukan hor espazio bat pentsatak gure txosna jatzeko, baina azkenean izan dugu jarri, ba, udaletxeak esan digulako espazio hori beste gauzetarako pentsata gola, eta azken finean ezin dugula txosna jarri, totenagaz gauz mugitzen, eta ez dauz zer gehiago zaterik. Hau da gure jai eredua, hemen jaiak eramatia, jendeari eurra ezatzea, eta ez dauz zer beste zaterik. Aizu, eta alere zuek omenaldi egin dio zuen Mari Jaiari, Mari Jaia zuen gana etorri da, eta zuen totema gutxienik inauguratu du, eh? Ba, etorri da, jai nahiko ekarri dozku, baina azkenian geu gara jaia zatzen duguna herriari. Baina alere zuek nahiz eta txosnarik ez izan, nik egusten zaituzte tumoretsu, eta jaiaz gozatzen, ez? Hombre, jaiaz gozatzen dugu, geure jai eredua da lako hau, eta azken finean ondo pasatu behar dugu danon artien. Ez dauz argei ozaterik. Komantxe aurrera dijoala eta da egurrez hartu behar diogu danon artien. Oso, no, azero horrek esan duzu, ondo pasa jaietan, eta gozatu hartzen dugu ziar. Ja, zeu, txo. Konta iguzu, nola da txornak inauguratzea? Boa, genial! Bai, zuk konparselo zaren lehenean? Eh? Konparselo zaren lehenean, zuretzako imaginatzen dut, izugarri beretzia izango dela, eh? Bai, noski. Beti, jendez beteta, da, momentu honena, da, bueno, azteko ekin. Nola zaude, janik txupinazo eman duzu, horrein ja
txornak inauguratzen ari zara, nola doa, espero zenuen bezala? Bai, bai, nire jendearekin, hemen daude, behitu, behitu, nire jendearekin. Hau da egiroa, eta gainontzeko guztia. Bai, bestea, una farsa. Oso no, ba, osatu jaiaz, gaua luzea izango data. Bai, bai, noski. Mari jaiak janik txosna guztiak irekin ditu, hemen azten da ofizialki Bilboko azten nagusia, azte oparoa izango da, gozamenerako une asko ekarriko ditu, ondo pasa dezazuela.